Lehenik eta behin gogoratu nahi dugu PNV eta PSren arteko akordioaren berri eman zenean. Esan genuela eta gurekin batera hainbat eragile sozial eta sindikalek ere bat egin zuten hori esaterakoan, akordio hori PNV eta PSek sinatutako akordio hori, fiskalitatearen inguruko akordio hori, iruzur bazela Euskal Gizartearentzat eta Euskal Langileriarentzat. Eta gaur lehenik eta behin hori nahi dugu hain zuzen ere berretsi. Alegia, iruzurra den akordio baten aurrean aurkitzen garela. Gogoratu behar dugu krisia luze doan honetan eta jadanik urtea pasatu direnean krisia hasi zenetik, garai batean hain zuzen ere orain politika fiskala adostu duten hiru alderdiek sinatutako akordio fiskalak burutu zirela krisiaren hasieran, PNV, PSek eta PPek adostutako politika fiskala 2008an eta 2009an adostutako politika fiskalak eta krisi ekonomikoak ikaragarrizko zuloa ireki dutela instituzio ezberdinetan eta horren ondorioz murrizketa geroz eta handiagoak direla instituzio ezberdinetan. Alegia, akordio fiskal batekin datoz, hain zuzen ere duela urte batzuk politika fiskal berdina egin zutenak eta hain zuzen ere instituzio guztietan ikaragarrizko zulo ekonomikoa sortarazi dutenak eta horren ondorioz murrizketak bultzatzen ari dituztenak. Hain zuzen ere horretaz kezkaturik bere garaian PNV-ek, PSek eta PPek adostutako politika fiskala egiten ari zen kaltea ikusita eta bestelako politika fiskalean sinisten dugulako, EH Bildu hain zuzen ere Gipuzkoan dagoen, gestionatzen, kudeatzen dagoen instituzioan, Foru Aldundian, bestelako politika, zerga politika bat egin behar zela aldarrikatu zuen eta aldarrikatzeaz gain urratsak ematen hasi zen hasi ginen. Eta helburu berdinarekin Bizkaiko eta Arabako Batzar Nagusietan eta Nafarroko Parlamentuan ere proposamena beste norabide batean proposamenak egiten. Eta hiru helburuekin planteatu zuen hain zuzen ere EH Bilduk urratsak ematea. Lehenik eta behin zerbitzu publikoak bermatzeko, murrizketarik ez egoteko, diru sarrera nahikoak egotea. Bigarrenik, gehien dutenak gehiago ordaindu zezatela. Eta hirugarrenik, iruzurrari aurre egitea. Bueno, esan behar da, hiru helburu horiek bermatzeko urrats eta akordio desente onartu zirela batzar nagusietan, Gipuzkoako batzar nagusietan, Partido Sozialistarekin batera, eta bi urte hauetan kritika ugari jaso ditugu bereziki PNV-ren aldetik, hain zuzen ere neurri horien kontra. Eta hori egin da gero, bi urtetan kritika hori egin da gero, orain esaten digute, edo euskal gizarteari esaten diote, Gipuzkoara hurbiltzen ari direla. Eta guk argi eta garbi esan behar dugu, Gipuzkoara hurbiltzen ari omen diren esaldi hori gezurra dela, iruzurra dela. Ez da egia, beraz, gezurra da Gipuzkoako planteamenduetara hurbiltzen ari direnak, eta hori esatea euskal gizarteari iruzur egitea da. Eta PNV eta PSren arteko akordioa gezurra baldin bazan eta iruzurra baldin bazan, PP-rekin adostu zaionean, PP gehitu zaionean, are gezurragoa, are gezurra handiagoa, are iruzur handiagoa. Izan ere, esan behar duguna da, gezurra dela, eta horrela esaten dugu, gezurra da egin duten akordioaren ondorioz gehiago jasoko denik. Gezurra da. Dauden aurrikuspenak dira gehikuntza normalari dagozkionak. Gehikuntza normalari dagozkionak. Bigarrenik, jasoko den gehikuntza apur hori, bai, sarrera normal gehikuntza arrunto hori, hain zuzen ere langileen bizkar egingo da. Langileen bizkar egingo da. Eta bitartean, PNV-ek, PSOE-ek eta PP-ek egin duten akordioaren ondorioz, bai kapital errentak, bai enpresak, bai fortuna handiak dituztenak, berdin ordaintzen jarraituko dute. Alegia, langileek gehiago ordainduko dute, eta enpresak, fortuna handiak, eta kapital errentak gutxiago ordainduko dute, edo orain artean bezala ordainduko dute. Eta Partido Popularrak azkeneko momentuan sartu dituen aldaketekin, are gehiago, langileen bizkar, eta hain zuzen ere, kapital errenten, eta fortuna handien hauen mesedetan. Eta hirugarrenik, gezurra da, iruzurrari aurre egingo zaiola. Partido Sozialistak
gurekin batera aldarrikatu duen datuen interkonexioari muzin egiten zaiolako, eta datuen interkonexioak suposatzen duen salto kualitatiboa ez delako emango. Eta zentzu horretan, gezurra baldin bada, hain zuzen ere, emaitza nahikoak edo sarrera nahikoak lortuko direla, gezurra baldin bada, gehien dutena, gehiago ordainduko dutela, eta gezurra baldin bada, iruzur fiskalari aurre egingo zaiola, gure galdera da, nola justifikatzen du Partido Sozialistak gurekin batera batzar nagusietan hainbat urrats eman eta gero orain atzera egitea? Nola justifikatzen du interkonexioa hainbeste aldarrikatu eta orain akordioan horri uko egitea? Eta kapital errentetan Gipuzkoan onartutakoa eta orain atzera egitea nola justifikatu daiteke? Eta fortuna handien zerga? Nun dago fortuna handien zerga? Eta impuesto aktibidades ekonomika zen egindako aldaketak? Nun daude aldaketak? Eta etxebizitza utxei dagozkionak? Eta sozietaten gainean egingo duten atzerapena? Guzti hori albo batera utzi, guzti hori ahaztu, komilan artean, eta gezurra den, iruzurra den, akordio bat sinatzeko norekin eta herria, akordio fiskal bat sinatu norekin eta herri honen eskuinarekin, Partido Popularrarekin eta PNV-rekin. PSek sinatu zuen lehenik eta behin PNV-rekin eta atzoko egunean gehitu egiten zaio Partido Popularra. Nor eta Partido Popularra, Madridetik herri honi, era guztietako murrizketak eta erasoak inposatzen ari dion alderdi politikoa. Alegia, PSek eta PNV-ek beraiekin batera akordioan sartu dute Madridetik pentsioen erreforma ekartzen duen alderdia. Madridetik pentsioen erreformaz aparte, udal erreforma inposatzen diguna, lan erreforma inposatzen diguna, kapital finantzieroak inposatzen dituen neurri guztiak Madridetik ona inposatzen digun alderdia da, hain zuzen ere, beraiek sartu dutena. Eta zergatik, ba funtsean, eta galdetu beharko genuke zer dagoen akordionen atzean, hain zuzen ere, fiskalitatetik haratago doan akordioa delako.